Kabitik plazara. Asteartero bezala hemen Txolarri irratian, Kabitik plazara saioa izango dugu gaurkoan ere, eta asteartetan gurekin batera izaten dugu Euskal Herria Sozialista taldeko kide den Ibon Artola. Arratsaldeon, Ibon. Arratsaldeon. Zer moduz, ondo? Ondo bai. Bueno, gaur gure begiak Grezian jarriko ditugu. Azkeneko 2 urteotan egia esan albiste iturri izan da Grezian izandako gertaera guztiak medio, eta gaur horri erreparatu nahiko genioke, ezta? Bai, dudik gabe Europa mailan gertatzen aidan guztin, Greziak, garrantzi berezia dauke, ez? Azkeneko 2 urtetan, Grezia bihurtu da Europako prozesu politiko, ekonomiko eta sozialan epizentro, ez? Gaizki edutako erreskate planek eta horiek ekarritako murrizketa sozialek herrialdea hondamendia eman du. 2 urtetan bakarrikan langile publikoen soldatak 150 jetxi dira, familien diru sarrerak 130 jetxi dira, momentu honetan 1.000.000 bat langabetu baino gehiago daude, gazterian erdia da, langabezin eta langabetu horien erena bakarrikan jasotzeu diru laguntza bat, ezta. Etxe bizitzaik ez duenan kopuruare handitzen nahi da, Atenasen bakarrikan 125 hazi da kopuru hoi, momentu honetan Atenasen 20.000 persona bizidia kalen, eta horrekin batea pobrezia handitzen nahi da, 860.000 familia daude pobrezin, eta beste datu adierazgarria da, umek abandonatzea, haur desnutrizioa, suizidiok 3. mundua deitutako herrialden mailan jarri diala, ez? Apaiz ortodoxo batek BBC-en esatezun azkeneko urten 100 guraso juntzaizkiela umek ustea, esanez, ez daukeala beren umentzako diruik, etxeik eta janarik, ez? Datu hauek bakarrikan eta datu hauek laburpen bat bakarrikan dia, gertatzen nahi denana, honek denak ikusteu, egoera oso larri da hola Grezian, ez? Pobrezia handitze aldera jo du Grezian, ezta, eta egoera horren aurrean ikusten ditugu bertako agintariak, euren burua abertzaletza daukaten hoiek gainera, murrizketa plan hoiek gainera defendatuz eta hoiek bultzatuz gainera, ezta? Bai, beste leku guztietan bezala, ez? Pobrezia handitzen nahi dan bitarten, zuk esan dezuna, Grezian beren burua abertzaletzat aurkezten duen kapitalista horiek, idia murrizketak defenditzen, dudik gabe, eta gainea, zergak ez ordaintzeko, beren diruk aidia Suizako eta Alemaniako bankuta eamaten, ez? Krisia zenetik amakarrikan, 560.000 milioi euro atea dituzte Greziatik, ez? Zor Greziarran bikoitza suposatze horrek, ez da? Eta horren ondorioa zein da, naiz da ikaragarrezko murrizketak egon, oain arte, zorra pasatu dela azkeneko 3 urtetan barne produktu gordinan 13%tikan 160. Hau da, zorra geota handigoa da, eta erreskate planoek ikusten egia ez dutela ezertako balio. Gauzbatako balio dute, da kapitalisten interesak definitzeko eta langile klasea honik eta gehiago pobretzeko, ez. Eta betikoak oraindik eta gehiago aberasteko, ez da? Hori da. Bai, lehen jarri dituten datu ondon, da osan beharra, kapitalista greziar boteretsunan irabazik handitzen nahi diala, eta Greziako krisiai eskerrak Alemaniko eta Frantziako kapitalistan irabazik eta interesak Grezian handitzen nahi dia, ez? Privatizazioai eskerrak Alemaniako enpresariok eta bankero beraien atzaparrak sartu dituzte hondik eta gehiago, eta praktikan Grezia bihurtu da Alemanian protektoratu bat, ez? Orduan ikuste dugu ze aldea da hon klase kapitalista eta langile klasea sufritzen ari denan arten, ez. Egoera guzti honen aurrean, pobretutako sektore guztiok azkenik urteotan, ez da, borroka bat deramate aurrera, eta, eredugarria de bada, ez da, beste hainbat lekuterakoan langileek, gazteek, langabetuk guztiek deramaten borroka hori, ez da? Bai, dudik gabe dira, eredu bat mundu guztientzako, eta kasu honetan Euskal Herriantzako ere, bai, ez? Langileek, gaztek, langabetuk eta erdi mailako sektore pobretuk borroka oso garrantzitsuk antolatu dituzte, ez? Gizartea astindu duenak, goitikan bera, 2008 urtetikan, 18 greba orokorre antolatu dituzte, eta horrekin batea, beste 100 greba hainbat sektoretan, ikasle mobilizazioak egon dira, gazterian altxamendu bat egontzan 2008, ikastetxen okupazioak eman dira, ez? Eta mugimendu honek erakutsi du behin da berriro, gai dala herrialdea gehatzeko,
eta instituzio politiko kolokan jartzeko, ez? Eta honek jakusteu gure ustez, baldintza daudela momentu honetan Grezian iraultza sozialistako, ez? Alde batetikan klase kapitalista ez da gai lehen bezala gobernatzeko, langile klasea gizarteko sektore zapaldun buru jarrita abangordean jarri da, eta bere ikaragarrizko indarra mai gainen jartzen ari da, eta dudik gabe, geota jende gehiok ikusteu, kapitalismok ez daukala irten bideik, ez? Eta krisian arduradunak, bankarik eta enpresaria handik diala, ez? Eta beharrezkoa dela, benetako gizarte demokratiko bat, eraikitzea, ez? Langile klaseak demokratikoki kudeatutako gizarte bat eraikitzea, ez? Gizarte sozialista bat, ez? Eta momentu honetan, ez bakarrikan langilek eta langabetuk eta gaztek, ez? Lehen esaneten bezala, erdi mailako sektore pobretuke ezkerrea jundia, langile klasean mobilizazio historikoetan nahi dira modu aktibo baten parte hartzen, eta honek guztik ikusteu, dudik gabe korrelazio indarrak iraultzan aldeko diala, ez? Eta aukera handia daola kapitalismoekin bukatzeko, ez? Aipatu behar dago, langileen borrokarako metodoak ere esan dezagun, beste arlo askotan bezala esperientziaren bitartez, fintzen eta hobetzen dijoaztela, ezta? Eraginkorragoak bihurtzen hola baita esateko. Ja urte desente damazkie borroka gorrakin, eta esan dezuna, esperientzian bitartez, langile klasea ikasten nahi da, eta ikusten nahi da, ze borroka metodo eaman behar ditun aurrea, ez? Eta dudik gabe, oitako bada, borroka metodo garrantzitsu oitako bada, okupazioan gaia, ez? Hilabetek damazkie, fabrikak okupatzen, okupazioen arrazoiak dira, enpresa itxieran mehatxuai aurreitea eta soldatan murrizketai eta lan jardunaldian luzatzeai aurre itea, orduan, abiso bada enpresarientzako, ez? Hausartze balien badia, enpresa txiko bola esatea, edo soldatak jetxiko dituzela esatea, oain langile badauka erantzun fuerte bat, eta pasatzen nahi dira, enpresak eta fabrikak okupatzea. Eta fabrikakin batea, beste okupazio famosunetakoa izan da Kilkitseko ospitalana, ezta? Kilkitseko ospitala bertako langileek okupatua izan zen, bertako langileen kontrolpen dao, ez? Ospitale publikoa da. Eta erabakikaidia hartzen, batzar orokorran bitartez, ez? Modu demokratiko baten, eta herritarrai kalitatezko osasun zerbitzua eskaintzen, ez? Eta dudik gabe, oso eredugarria da borroka guzti hoi, ez? Eta horretikan etengabe behi dagoen behar dugu Grezian gertatzen nahi da nahi, ez? Hala ere Grezian kapitalismoak jarraitzen du, ezta? Eta ezakit horren arrazoia zehazki zein dan, Ibon? Esan dezuna, kapitalismo jarraitzeko hendikan Grezian, ez? Baina kapitalismo jarraitzean arrazoia ez da langileen borroka eta kontzientzi falta, ikustu nahi geha, zenbaten jako borrokak aidean aurrea ematen. Ez da kapitalistek eta estatu aparatuan indar garaite zinoi, ikusi deu kasu askotan, errepresioak indun bakarra, borrokak indartzea izan dela, ezta? Orduan zein da arrazoia, guzti oinarrizko puntua beste badala, eta dala, ezkerrak eta batipat kakaek, Greziako alderdi komunistak, alternatiba sozialista bat ez defenditzea, ez? Hoi da arazoa, ez? Orduan, gure ustez beharrezkoa dana, justu, ezkerrak eta kakaek, alternatiba sozialista bat defenditzea, eta langile antolatzea gizartean gehiengoa irabazteko eta kapitalismoa garaitzeko, ezta? Eta momentu honetan, gauzak dauden bezala ikusita, eta greba orokor mugagabe bat deituta, baino aukera gehiago engoliake, bankuk eta enpresa handik desjabetzeko, eta errekurso guzti horiek langile klasean eskutan jartzeko, ez? Gure ustez, langile klaseak eakutsi du prest daola, oiteko, ez? Hor daude okupazioak, hor daude 18 greba orokor, eta ez diak gehiago egon, sindikatutako arduradunak ez dituztelako deitu, esan nahi, langile klasean eta gazterian kontzientzi maila frogatu da, ez? Ze garrantzitsua dan, eta hoin da, eta fabrikatan, ikastetxetan, herritan eta auzotan, komitek eta batzarrak sortuta, eta komite eta batzarroik Grezia mailan koordinatuta, posible da momentu honetan, langileen eta zapaldun benetako gobernu demokratiko bat barekitzea, eta esan ez posiblea kapitalismokin bukatzea, eta posible da gizarte sozialista bat barekitzea. Eta oain posible da, baina aukerak ez dianen aprobetxatzen, gero korrelazio indarrak aldatu litezke, oendikan, mundu mailan iraultzan aldekoa da, ez? Iraultzan aldeko dia orokorren korrelazio indarrak, baina korrelazio indarrak bai aldatzen joango dira, eta aprobetxatze ez dianen aukerak, pasaiten dira, eta orduan bai ez dela posible izango, gaur egundan bezala posible, kapitalismoa azkeneko kolpe hori ematea, ez?
Horixe Grezian gertatzen ari dana, eta lehenago esan dugun bezala ere irakaspen bat baino gehiago ere jaso ditzakegu bertatik, ezta? Hemen Euskal Herriko gure txoko hontatik, ez dakit Ibon, zertan jarri dezakegun arreta, zertan ikasi ote dezakegun Greziatik? Esan duguna, ez, asko daukeu ikastea, Grezian gertatzen ari denagatikan, ez, eta ikusten nahi gana da, Euskal Herri nebai, diktadura garaitikan eman dian borroka gogorrenak bizitzen jungo gehala, ez, klase arteko borroka honditzen jungoa, inongo dudikan gabe, hau da, norabidea da, ez Euskal Herri bakarrik, Europa mailan, Grezian gertatzen bai dana, eta aldi beren ikuste deure bai, Grezian, hainbeste greba orokor, hainbeste borroka, okupazio antolauta, ze zaila dan alare, eraso, katzea, botatzea, ezta? Eta orduan, horrekin, garbi daukeu ikustea, Euskal Herri bai, beharrezkoa deula borroka plan eraginkor bat, ezta? Kapitalistan erasoi aurre egiteko, eta horre bide hortan, martxoan 29ko greba orokorra oso garrantzitsua izan zen, esan genuen bezala jarraipen oso masiboa izan zuna, baina dudik gabe, greba orokorroi ez da nahikoa, ez lan erreformatzea botatzeko, ez oain arteko eraso guztikatzea botatzeko, eta oain momentu honetan Pepen gobernuan, baian gainen jartzen nahi den, eraso katzea botatzeko, guk uste dugu beharrezkoa dela borrokai jarraipena ematea, beharrezkoa dela borroka plan eraginkor bat, mobilizazio eta greba gehiago bilduko dituen borroka plan bat, eta gure ustez momentu honetan, deialdi naturalena izango litzakela 48 orduko greba orokor bat, helburu bezala izateko, aurreko greba baino indartsuagoa izatea, denboran gehiago luzatuko dana, eta beste beina Pepen gobernua eta patronalai hortzak erakutsiko lizkiokena, baina hoi borroka plan baten hasiera bezala, izan beharko luke, denboran luzatu beharko borroka plan bat behar dago, ordu momentu honetan, Greziako ereduai behiratuta, uste duna da borrokai jarraipena martza jaula, groba orokor berri batekin, kasu honetan, gure ustez oso positiboa izango litzake 48 ordukoa, eta orduan, sindikatutako ardura du nahi, eta ezkerreko indarretako ardura du nahi, guke eskatzen diegu, jarraipena matea borrokai ez. Bien bitartean Euskal Herria Sozialistak, zuen taldeak bilera irikiak antolatu ditu, eta hemen gertuan tokatzen zaiguna, Tolosan bertan, ostiral hontan hileko asmoa daukazu ez da, Ibon? Bai, hilen behin egiten egean bezala, Euskal Herrikoen bat okitan, Tolosan izango dugu ostiral hontan, Saiterritan, Engels Ateneon, iraultza da teoria marxista, gaia jarri dugu, garrantzitsua dalako praktikakin batea, teoria ire garrantzia ematea, eta orduan, Tolosaldeko langile, langabetu, gaztek, pentsionistak, gonbidatzaitu, bilera ireki hortan parte hartzea ez. Arratsaleko Saiterritan eta Engelsatenean izango da hori beraz, bilera irekia datorren ostiralean. Eta gu datorren aste artean ez da, kontu gehiago aipatuko ditugu Ibon. Bai, etorriko gara. Ederki eskerrik asko eta aste ona pasa.